2026 urteko aurrekontuak izaten ari da hizketagai nagusi urtearen tonere honetan, hautetxien artean, eta honetaz zein gaurkotasuneko elementu eta hitz egiteko gurean dugu Mario Barretxena, Eusko Jaurlaritzako gobernantza, administrazio digitala eta autogobernu sailburua zein exekutiboaren eleduna. Sailburu Andrea, egunon. Egunon guztioi. Eusko Alderdi Jeltzalea eta PSek behar besteko gehiengoa dute legebiltzarrean aurrekontuak aurrera ateratzeko. Nolatan ematen zaio hainbesteko garrantzia oposizioarekin negoziatu eta akordio lortzeari? Nik uste dut benetan eman zaiola garrantzia, eman zitzaion garrantzia pasadaen urtean, ezain posible izan, aurten ere ahalegine eginda, ahalegine egitea horrek ere erakusten du badagoela borondate bat. Eta, tamala ez da posible izan, baina nik bai azpimarratu nahiko nuke, prozesuan, naiz eta gehiengoa izan, hartu direla kontutan egin diren proposamenak, beste alderdiek egindako emendakinak, eta, naiz eta kontrako bozka izango da beraien bozka, emendakin batzuk aurrera atera direla, eta ni gainera nabarmendu nahiko nuke, emendakin horietatik gainera kasualitatez, gainera diru kantitatez ere inporte handiena daukana eta €1.000.000 dena administrazioa modernizatzeko emendakina, EH Bilduk egindakoa alegia, eta gure sailari dagokiona, nik lideratzen duen sailari dagokiona, guk martxan jarriko degula emendakin hori, garrantzitsua iruditzen zaigu, eta ikusten dugu, hobetu dezakela gure gobernuak egindako aurrekontu proposamena. Zehazki, jakin nahi dugu, milioi horren partidaren nondik norakoak, sistema instituzionala berritzea hitz handiak dira, zertan oinarritzen dira berrikuntza hau? Gaude nolabait murgilduta administrazioaren aro berrian, edo aro berri hori izango denakuko ala deitzen diogu, alde batetik plantillari dagokionean ere badaukagulako momentu honetan hainbat eta hainbat funtzionario jubilatzen ari dira, eta hor badator errelebo generazional bat, eta horri aurre egin behar zaio, etorkizuneko perfil desberdinekin, eta hor martxan badaukaguk ekiplana, profil berri horrei bide emateko, eta nolabaiteko ere epe berri batzuekin, kompetentziak gaitasun horiek gehiago neurtuko dituztenak egun neurtzen diren kompetentziak, baina ikusten egulako beste erronka batzuk behar direla, administrazioare digitalizatu egin behar dugu, eta hor sartzen zaigu adimen artifiziala, ikusten ari gara esparru guztietan sartzen ari dela, eta gobernuan ere sartuko da, administrazio publikoan ere sartuko da, batez ere, automatikoak diren eginkizun horietan aurrera egiteko, beti ere esaten dugu adimine artifiziala baina gizakiak hartutako erabakien baitan, eta gizakiek lidergoa hartuta, edo gizakiak kapitean hartuta nolabait esan bide hori. Eta bestalde batetik ere, gobernantza kolaboratiboa, parte hartzea, kanalako hobetu herritarrekin, hor modernizatu beharra daukagu baitaren administrazioa, eta zentzu horretan sartzen da baita emendakin hau da. Egun egiten ari garen politika publikoen ebaluaketa bat egin beharra dago, eta ebaluaketa horri jarraiki egin behar dien hobekuntzak eta harreman horretan erraztea eta parte hartzea hobetzea. Hau da, gure kalitate demokratikoa hobetzeko bide horretan. Ikusten ari garelako gaur egun, ikusi dugu baita ere Txilen, orain izan dela hauteskundeak, nork irabazi duen, eta mundua eskuinera doa, ikusten ari gara hor hainbat diskurtzo nahiko guretzako arriskutsuak direnak, eta gure demokrazia sendotu beharrean gaude, ezin dugu nolabait onartutzat eman demokrazia betirako izango degula, eta demokrazia errotze horretan bide bat egin beharra daukagu, eta gure saia buru belarri bide horretan ere badago. Eta ezakit, nolako elementu horiek, nolako elementu zehatzetan ikusarazi daitezke? Badaukagu guk estrategia bat, eragiten estrategia diritzoguna, esan bezala, hainbat bide dauzkana, ez bakarrik funtzionari dagokionean, baita ere erabili beharreko erraminte dagokionean, baita ere herritarrekin ireki beharreko kanalak, eta hor, guk gure zuzenean zerbitzua betuko dugu, gure kazetaguneak erabili nahi ditugu baita ere herritarrekin hartu eman hori hobetzeko, eta nolabait elkarrizketa bat egon beharra dago, herritarren artean eta administrazio publikoaren artean herritarrek
administrazioan sinesten jarraitu dezaten. Eta hor guk indartu egin behar ditugu kanal hoiek, eta horri bide egiteko hainbat proiektu jarriko dira abian. Horre zehazki, bestelako elementuen artean aipatu nahiko nuke, baita ere Pedro Sánchez Espainiar Estatuko presidente hautatzeko akordioan Gernikako estatutua osoki betea egon beharko lukeela sinatu zela 2 urteko epe luze ezinarekin. Aurreikusitako epe muga hori ez da bete, norrena da egoera honen ardura? 30 arte denbora daukagu, eta gu horretan gara buru belarri, esate baterako aste honetan Madrilera goaz berriz ere, datorren astean berriz ere bilera daukagu, urteko azken astean ere bilera daukagu, eta guk lanean jarraitzen dugu, badakigu kronometroa aur daukagula, baina bi aldek jarraitzen dugu lanean. Beste aldeak ez digu eskatu muga epe hori handitzea, eta gu epe horrekin lanean jarraitzen dugu. Beraz, akordioak daudenean aditzera emango dira, baina lanean jarraitzen dugu hori betea izan dadin. Zeintzuk dira helduko diren hurrengo eskuduntzak? Badaukagu lehengo eta behin batzorde mistoaren ospakuntza egin behar urte amaitu baino lehen, eta hala izango da, ezin dugu data oraindik esan, baina badagoeneko markatuta dago eta hala izango da, eta hor, 5 eskualdak eta desberdin egongo dira, hoien barruan egongo da desenpleguarena, gizarte segurantzaren oso alor garrantzitsua, eta materializatu egingo da urte amaitu baino lehen, eta gero jakin badakizue, beste 10 proposamen dauzkagula Gernikako estatutua guztiz ixteko Moncloaren teilatu gainean, orain dela 2 hilabete guk dagoeneko proposamen horiek helarazi genituen, beraz, esan dezakegu Euskal Aldeak bere etxeko lanak egin dituela eta akordioa bete duela, eta guk duela 2 hilabete dagoeneko gure proposamenak jarri genituela bestearen mai gainean, eta beraz, orain ari garena da, 10 proposamen horiek zehazten, hitz egiten eta negoziatzen, eta hor daukagu urtea amaiera eta horretan dihardugu. Baita ere eskatu zitzaion, Sánchez presidente Espainiarrari, keinu bat ere egin zezala lehendakariarekin, zertan oinarrituko litzateke hau? Ikusiko dugu, esan bezala hitz egiten ari gara, diskrezioaren baitan saltzen dira gure konversazioak. Lehendakariak berak esan zuen urtarrilean ospatuko dela aldebiko batzarra, bai Sánchez presidenteak eta gure lehendakariak buru duten aldebiko batzar hori, eta momentu hori izango dela balorazioa egiteko momentua, non geratu diren elkarrezketak, akordioak, ze puntutera arte bete diren edo ez diren bete, eta momentu hori izango dela nolabaiteko balantzea egiteko momentua. Beraz, guk bitartean esan bezala diskretuki baina lanean jarraitzen dugu. Aurreko legegintzaldian autogobernu saiatikan ere publikazio bat egon zen, aipatzen zela autogobernuak zer nolako narriadurak izan zituen azken aldi honetan, horixe bera ere eramango da Sánchezekin izandako kontaktu horietara? Ez, kontaktuekin eramango dena izango da, esan bezala guk daukagu berarekin akordio bat egina, bai alderdi bezala, baina bai berak presidente gisa eta gure lehendakari gisa, pasadan urte amaieran aldebiko batzarra ospatu genuen Moncloan, Madrilen, eta bertan transferentzien egutegia onartu zen, eta egutegi hori onartu zuten biek ala biek, hau da bai lehendakariak eta bai presidenteak buruzutzen aldebiko batzar horrek. Beraz, egutegi horri buruz hitz egiteko izango da, lehendakariak seguraski ere, berak mai gainean jarriko ditu beste hainbat kontu, beti jartzen dituen bezala, izan daiteke konektibidadea, ziurraski izango da baita ere euskara, izango da euskari globala, hau da, transferentziez aparte ere, aldebiko batzarrak balio duelako beste zenbat gai garrantzitsu mai gainean jartzeko. Bestalde, aipatu dugun akordio horretan ere jasoa dago, akordio bat egongo dela etorkizuneko autogobernuarentzat eta baita Euskadiren aitorpen nazionalaz, ze puntutan daude elementu hauek? Egia esan alderdien arteko elkarrezketan dago, dakizuen bezala, eta hala adirazi dute hitz egiten diharduten alderdi ezberdinek, gu gobernu gisa guztiz errespetuz jarraitzen ditugu elkarrezketa horiek, beti esan dugu prest gaudela esku bat botatzeko baldin eta gure laguntza eskatzen baldin bada, baina ulertzen dugu elkarrezketa hori alderdien esparruan eman behar dela, legebiltzarreko alderdiei dagokie gainera hori aurrera eramatea, jakin badakigu esan bezala hitz egiten
egiten ari direla, eta guk espero deguna da, ea lortzen den aniztasuna, konsensua eta alik eta akordio zabalena. Zentzu bera ere aipatu zen, zehazki, Prades lehendakariak iragarri zuenean ekainan bilduko zela alderdi guztiekin autogobernuez hitz egiteko. Epe hau heldu berri heltzen den bitartean, exekutiboaren jarduna estatus berriarekiko zein izango da? Esan bezala, errespetuz hartzen dugu alderdiek egin beharreko ibilbidea, eta guk ateak zabalek dauzkagu, beraiek eskatzen diguten guzti horretan lagundu baldin badezakegu laguntzeko, baina iruditzen zaigu hemen bakoitzaren esparrua garbi utzi behar dela, hau da, gure exekutiboa da, gobernu exekutiboa da, eta guri lan exekutibo egitea tokatzen zaigu, legebiltzarrari dagokio legelaria edo legislatiboa, eta bertaz momentu honetan behintzat elkarrizketa hoiek alderdien artean eman behar dira, eta uste eta errespetuz jokatza dagokigula. Segurtasun arloan, eztabaidarako elementua izan da, delitugileen jatorriaren berri emango duela ertzaintzak, honen aldeko argudio izan da, gardentasun ariketa bat dela, baina ez da kezkagarria, Voxek ala PPek datu hau eta zein dezakeen erabilpena? Guk uste dugu ez dela kezkagarria eta onuragarria dela, eta horregatik hartu da erabakia, gainera Binken Zupiria sailburuak berak ere hala esplikatu du eta aitortu du hainbat alditan, uste dugu kasu honetan gardentasunez jokatu behar degula, eta gure herritarrak nagusiak direla datuak ulertzeko. Ez daukagula ezer ezkutatzeko, eta baldin badago arazo bat, eta gizarteak uste baldin badu gainera, eta hala ikusi da, baita ere azkeneko soziometroan, kezka badagoela segurtasunaren inguruan, kezka horri heldu behar zaio gardentasunez. Eta uste dugu euskal gizartea nahikoz heldua dela debate horri, heldutasunez eusteko, eta horregatik behar dira zenbaki guztiak eta behar dira datu guztiak mahai gainean. Eta uste dugu gainera balioko duela gardentasunak eta benetan datuak ematea, ezker eskuin eskuma egiten ari den politika edo egiten deklarazio hoiek nolabait ere kokatzeko. Eta PP eta Voxek gardentasun horren erabilera maltzurra egiten baldin badu? Gardentasunaren baitan erabilera maltzurrik ezin da egin, eta hori da berez ekiditu nahi dena, ez? Datuak ez baldin badaude, elukurrazioak egiteko askozaz ere txantzea handiagoa dago. Guk uste dugu datuak gardentasunez emanez gero, objektibotasuna mahai gainean dago. Horiek dira datuak, gure gizartea heldua da, eta beraz erronka honi heldu behar zaiola gardentasunez eta zuzenean ikusi da gainera euskal gizartearen kezka nagusietakoa dela. Bestalde udaz geroztik, Arkautiko Akademiaren inguruko albiste ezberdinak jaso ditugu. Azkenekoak izan dira, 34. promozioko azterketak filtratu izan direla, horren baitako barne ikerketa bat ere badela. Akademia bateko zuzendari batek ere, akusazio larriak egin zituen filtrazio hauei buruz sare sozialetan, egon da halakorik? Nik uste dut bere akademiak, Arkauteko Akademiak lan ona egiten duela, eta lan ona egiten jarraituko duela. Eundaka prozesu jarri dira abian, guk badaukagu erronka bat, eta da 8.000 agentera iristeko bidea egin behar dela, eta prozesuak hobetzen joan behar direla. Momentu honetan gainera zuzendaritza berri badago akademian, poliki lan hori egiten ari dira, eta horrelako prozesuetan, beti egoten dira hotzak, ez? Pentsatu behar dugu, eundaka pertsona aurkezten diren prozesuak direla, eta eundaka pertsona hoietan egon daitezkela gora berak, baina nik uste Arkauteko Akademiak oso lan ona egiten duela, iparra ondo kokatuta daukala, badaukagula helburua eta dela 8.000 agentetara iristea, eta horra iristeko lanean diharduela. Berriz, sindikatu polizialek ere, taser pistolak eta gomazko piloten erabilera eskatu dute elkarretaratze batean. Euskal Administrazioak zer dio eskaera honekiko? Sailburuak berak, Binken Zupiria sailburuak berak ere azaldu du askotan, medioen erabilera alde teknikotik hartutako erabaki bat izan behar dela, eta ez alde politikotik hartutako erabakia.
eta nik bere hitzak babesten ditut, eta uste dugu ere hala izan behar dela. Eta hau da, alde teknikoak erabaki behar du, zeintzuk diren gure poliziak ere beharko dituen erramintak. Eta beraz ez da erabaki politiko bat, erabaki teknikoa baizik. Ezakit, baute dakizun, horren bueltako hausnarketarik egingo da, edo? Sailburuak berak izan zuen, eta errepikatzen dugu, arlo teknikoan lagatzen dugun gaia dela, gainera uste dugu hala izan behar dela, erabakia teknikoa izan behar delako eta ez politikoa, hau da, poliziak helburu batzuk dauzka, helburu horiek noski ere politikoak dira, segurtasunarekin zerikusia dutenak dira, baina zen medio behar diren, arlo teknikoak esaten du, eta beraz guk saltza honetan esan beharra daukaguna da, arlo teknikoak hartu behar dituela erabakiak, eta ez politikoak. Bestalde, asteburu honetan baita ere exekutiboak Balentziaga enpresari lur publikoak erabiltzeko 10 urteko baimena eskaini dio, Abu Dhabi portzen erosketa protokola ere sinatu dago, baina langilek ere esan dute, enpresak eskatutako baldintzak ez dituztela onartzen, honek zeildu egiten du erosketa? Nik uste dut badagoela denbora eta espero dezagun enpresak langilekin akordio bat lortuko duela. Hala ere gu pozik gaude erabaki honekin, hau da Abu Dhabi portzek hartuko duela, Balentziaga ontzigintza, izan ere oso albiste ona da. Gure industriarentzat, ontzigintza esparruarentzat, Zumaiarentzat, eta enpresa bat ere, bertatik desagertu ez, eta bide bidea egiten jarraitu dezan. Hau esan da, Jaurlaritzak bere esku zegoena mahai gainean jarri du, zuk esan bezala, hor ahalegin bat eginda ere, enpresa honek Balentziaga erosi dezan, eta orain, espero deguna da, langilekin ere egongo dela akordio bat, baina enpresa ez istea, eta jardunarekin jarraitzea guretzako oso albiste ona da. Bestalde, baliteke ere Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusia konstituzionalera eramatea Euskal Enpleguaren legea, honen larritasunaren berri eman zenuten pasaden astean, jakin nahi dugu, ea zer egingo den esparru honetan, zein izango den exekutiboaren iniziatiba? Kezkaz bizi dugu prozesu hau, ikusten ari garelako etengabe justiziaren alorretik, hainbat sententzia azken 40 urtetan euskararen normalizazioan eman ditugun pausoak nolabait ere zalantzan jarriz, eta batez ere Jaurlaritzatik erabaki genuen agerraldia egitea, kasu honetan ere prozesuan bizitako hainbat pauso izan direlako gure ustez deigarriak. Eta uste genuen, hori azaleratzea ere komenigarria zela. Momentu honetan, erabaki egin behar da, benetan auzitegi, konstituzionalera eramatea onartuko ote duen epaitegiak edo ez. Eta gu, horren zain gaude, Jaurlaritzak egin ditu bere alegazioak hori hala ez izateko, alegazioak abenduaren 2an egin genituen, eta batez ere esaten deguna da, konstituzionalera eramatea erabaki nahi dena ez dela ezer berria. 82. urteko legean badagoela eduki hori, eta eduki hori gainera pasatua izan da konstituzionaletik, eta konstituzionalak onartu du edukia, eta baita ere 89ko enplegu publikoaren legearen baitan eduki hori ere bigarren aldiz agertzen dela, eta edukia ez dela berria, eta gainera eduki honen baitan 40 urte luzez, eta gizartearekin batera, konsensu baten bitartez, eman direla aurrera pauso nabarmenak gure administrazio publikoari begira. Eta orain, guzti hori eta ibilbidea, 40 urteko ibilbidea, eta lege horiek, dagoeneko konstituzionaletik pasatuta eta onartuta izan diran bi lege horiek zalantzan jartzea, oso arriskutsua iruditzen zaigula. Hala ere, prozesua nola doa, Jaurlaritzak egin ditu bere alegazioak, orain ikusi egin beharko da, ea alegazio horiek kontutan hartuak diren edo ez diren, eta azkenean erabakitzen ote den Tribunal Konstituzionalera eramatea horrelako gai bat. Zer gertatuko litzateke gai hau azkenean konstituzionalera joango balitz?
epaia etorri arte, konstituzionaleko epaia etorri arte, momentu honetan gure bidea egiten jarraituko genukeela, baina ikusi behar, ezta, konstituzionalak momentu honetan zer esaten duen. Horregatik esaten dugu bien bitartean, badauzkagula bi lege proposamen legebiltzarrean, gai honekin zer ikusia dutenak, bata EHBek eginda, bigarrena EAJak proposatutakoa, eta taldei eskatzen dieguna da, ados jarri daitezela eta saiatu gaitezela gure esparrua alik eta gehien blindatzen ikusten ari garelako horrelako, ibilbide zalantzagarriak eta deigarriak baina eta berriz gertatzen ari direla. Zehazki baita ere, pasaden asteko beste epai bat da ere, Comisiones Obrera Sindikatuaren erreklamazio baten ostekoa, honen baitan, hau berriz azpik kontrataturiko enpresei dagokie, epailek baleko eman diote gazteleraz jarduteari berdintasunaren izenean. Esango zenuke eskaera judiziala euskararekiko zapaltzailea derik? Nik esango dudana da, momentu honetan jaurlaritzan begiratzen ari gara, aztertzen ari gara hobeto esan, kasazio errekurtsoa egitea. Kasazio errekurtsoa dagokio kasu honetan, badakizue kasazio errekurtsoa ez dela ohiko errekurtso normala, hau da, ohiko errekurtso bat ipini egiten da eta bere bidea egiten du, kasaziozko errekurtso bat ezberdina da, espezialagoa da eta onartu egin behar dizute. Orduan oso ondo aztertu egin behar da errekurtso hori nola egin, izan ere, bidea izateko edo ez izateko bi aukera horiek badaudelako. Eta momentu honetan gu, errekurtso hori nola egin ondo aztertzen ari gara, iruditzen zaigulako errekurritu egin behar degula noski. Eta hain zuzen, epai honen ostean aldaketarik egongo da Euskal Exekutiboa eta Comisiones Obrera Sindikatuaren arteko harremanetan? Nik uste dut guk gure bidea egiten jarraitu behar degula, esan bezala hemen 40 urteko ibilbide bat eginda, eta eginda gizarte osoarekin, elkarlanean eta gizarte osoaren babesarekin, eta nire ustez hori importantea da, eta badirudi batzuek postontziaren bidez edo bozken bitartez lortu ez dutena, justiziaren bitartez lortzen saiatzen ari direla, eta hori guk ezin dugu onartu, eta gure bidea egiten jarraituko dugu. Beraz, badakigu jarriko dizkigutela nola baitego trabak bidean, baina traba horiek nola igaro aztertu egin behar dugu, eta gizartearekin batera gure bidea egiten jarraitu behar dugu. Bestalde, aipatu nahiko nuke ere, exekutiboaren nahi nabarmenetako bat ere badela, Ipar Euskal Herria eta Hego Euskal Herriaren arteko abiadura handiko trenaren arteko lotura, hori sustatzeko topaketak eta jardunaldi bat ere iragarri da, baina ez dakit, zilegia da, halako helburu baten sustapena jakinik Ipar Euskal Herrian bete-betean eragingo duela eta bertan eztabaida bat badela honen bueltan? Nik uste dut aliatuak baditugula eta garrantzitsua dela gure herriaren konektibitaterako eta komunikaziorako abiadura handiko trena izatea. Beti esaten dugu eta nik benetan uste dut behin tren hori ailegatuta Euskadik salto kualitatibo izugarria emango duela. Izango dela oso onuragarria. Eta hor, Europear Komisiotik ere badauzkagu aliatuak, esan bai diote Frantziari azkartasuna eman behar diola loturari, eta beste alde batetik, badakizue, Madrileko gobernuarekin bagaudela, arkauteko lotunea dela eta katak ere ahalik eta azkarren egin behar direla, hor badaukagu edo badaramagu atzerapen bat, guk espero deguna da kata horiek ahalik eta azkarren egitea erabaki hartu ahal izateko, eta bidea egiten jarraitu behar dugu. Guk uste baino luzeago joan da bide hori, nik uste dut Euskadit dagoeneko beharko lukela hemen abiadura handiko trena izatea, beste lurralde askok daukaten bezala, esaten digun bezala jauzi kualitatibo izugarria izango delako Euskadirentzat eta datorrenean konturatuko gara hala izango dela. Galdera hau berezik egiten izun, Jan Rene Etxegarai, Euskal Hiri Elkargoko presidentea, Ajurianea Jauregian izan zenean bertan aipatu zuelako, eztabaida sozial bat dagoela abiadura handiko trenaren inguruan Ipar Euskal Herrian. Nik uste gure lehendakariak hainbat bidai egin dituela Frantziara, gainera gai honekin zerikusia izan duten bidaiak, eta esan bezala aliatuak badauzkagula,
eta aliatu horiek topatzen ari dela. Izan ere, importantea da, zentzu honetan Frantziak ere aurrera pausua ematea, ze ikusten ari gara, Frantziaren exekutibo zentraletik ere, hor nolabaiteko behar dala, ez pauso bat gehiago ematea, eta nik uste lehendakariak bere harremanekin, Jean René Garay berarekin eta baita Europar Komisioko hainbat pertsonekin aliantza horiek osatzen ari garela eta eskatzen duguna da benetan azkartasuna eman diezaioten proiektu honi. Hor aliantzen bilaketa horretan ere egontzen, ekimen esanguratsu bat izan ditekena, Pradales lehendakariak Emmanuel Macron, estatu frantseseko presidenteari gutuna idatzi zion, egonda erantzunik? Momentu hontan ez dut lehendakariarekin gai horri buruz hitz egin, eta orduan ezin dizut esan, erantzunik egon den edo ez den, baina importanti iruditzen zaigu Europar Komisioa gure alde, zentzu horretan egotea, eta esan izana Frantziari hori azkartu egin behar duela, eta guk bide horretan jarraituko dugu. Hau da, presioa egingo dugu, presioa egin behar dan lekuetan. Guzti hauekin gelditzen gera, Maria Ubarretxena, Eusko Jaurlaritzako sailburua, mila esker goizonetan gurean izategatik. Eskerrik asko zuei.